Ba, inork agindu gabe, irakurri nuen lehenengo liburua izan zen, Oscar Wilde irlandarrak idatzitako The Picture of Dorian Gray. Euskaraz, Dorian Grayen erretratua. Eta benetan txunditu dautzen ninduen, liburu hau da 1900 urte inguru hortan idatzia, eta bada pertsonai bat novela hontan, eleberri hontan, deitzen dena Lord Henry Bottom, eta soilik merezi du liburu irakurtzea tipo honek esaten dituen gauzak irakurtzearen, ezta? Da tipo bat oso azkarra, kriston etorria dukana, eta oso abila esaldiak egiterako orduan, eta da, bueno, benetan ikusgarria. Gomendatzen dizue liburu irakurtzea, benetan merezi du.